Modak badu argazkigintzatik, argazkigintzak badu artetik, arteak badu modatik eta modak badu artetik. Arteak, argazkigintzak eta modak elkarren arteko talkatik baino gehiago dute berdintasunetik, osagarritasunetik, elkarreraginkortasunetik. Hirurak bat bakarka baino indartsuago izan daitezke, eraginkorrago. Erretratuak, argazkiak gure kulturan duen eragina artelekuri interesatzen zaion gai bat da. Argazkia, arte diziplina askotarikoekin uztartuta, egun argazkigintzak duen tokia eta eraginkortasuna ezagutzea da beste batzuen artean artelekuren kezka. Iaz ekin zioten argazkigintza arte diziplina askotarikoekin harremanetan ipini eta tokian tokiko errealitateak ezagutzeari. Lehen ahalegina esaterako Ramon Espartzak antolaturiko subjektua eraikitzea kultura digitalean mintegia izan zen. Orduan galdera bat egin genion gure buruari, nola eragin dute medio berriek, medio digitalek subjektuaren eta ondorioz erretratuaren eraikuntzan? En el modo de hacer los retratos, vean dos cosas. O sea, por un lado tendríamos el modo en el que los artistas hacen los retratos, ¿no? Que ahí sí que estamos en un proceso de deconstrucción, de busca de nuevos modos de abordar el problema de la identidad. Y otra cosa es el uso social del retrato, ¿no? En el uso social del retrato lo que sí se da es una mayor familiaridad de la gente, de las personas, con ciertos modos de posar, con ciertos modos de construir su propia imagen y unos modos que están directamente influenciados, pues, por ejemplo, por los photocall. Lo que antes era una foto de recuerdo y estaban todos en grupos sin más, eso en estos momentos se convierte en un juego de poses estereotipadas, de poses que están sacadas de las revistas, que están sacadas de los medios de comunicación. Oraingoan baina, artea, argazkigintza eta moda izan dituzte hizpide Anushka Bloemers eta Nils Schum argazkilari holandarren eskutik. Bloemers eta Schum moda argazkigintzaren alorrean prestigiodun argazkilariak dira. Besteak beste, Viktor & Rolf moda etxe ezagunarendako egin dituzte lanak. Estetika eta tendentzia kirurgikoak jarraiki manipulazioa eta postproduzioa aldiren enean saiestuz eta iluminazio eta elementu beharrezkoekin soilik, narrazio bisual bat lortzea da oinarria. Beti ere, kontzeptuaren edo transmititu gura duten ideiaren mesedetan. Que es una fotografía muy sobria y muy técnica, muy técnica por un lado, y por otro lado es muy conceptual. Ellos intentan escaparse de todo ese, no sé cómo decirte, la fotografía de moda suele ser como muy espectacular y como mucha explosión de muchas cosas, ¿no? Ellos intentan escaparse de eso y ir siempre a lo contrario de lo que les piden. Cuando les hacen un encargo pidiéndoles algo, trabajan un poco como por ocultación o por ausencia de eso, que lo evidencian por su propia ausencia un poco, ¿no? Beraiek oso moda argazkia egiteko oso era kontzeptual bat dute. Nire ustetan, igual gero beraiek etorrita ez esaten dute, baina eta horretan harrematzen dira artearekin. Beraiek esan nahi duten ideia hori garrantzia handia hartzen duelako. Modaren eta argazkigintzaren arteko loturaren historian ere tendentziekin, beharrekin eta ohiturekin izan du zerikusia argazkiak ateratzeko modu batak edo besteak. Aro garaikideak artea egiteko modu berriak, apurtzaileak ekarri ditu. Hain justu argazkigintzak eta modak azken hamarkadetako ikusizko irudikapenaren ardatz nagusietako bik, gaur egungo gizartean geroz eta handiagoa den espazioa hartzen dute.
Bakoitzak banaka eta are gehiago biak batera, egunerokotasuna beraganatzen dute. Blumes eta Xum argazkilari eta irakasleek tailer teoriko praktikoa eman dute artelekun, arteari eta edabide dagokienez argazkigintzak duen zereginaren gainean. Ikasleek gainera ikasitakoa praktikan ipintzeko aukera izan dute, Superflat fikziozko aldizkarirako sorkuntzak eginez. Nire kasuan, beraiek aukeratutako izenburuari eutsi diot, dela Superflat, eta badirelako bi kontzeptu oso kontrajarriak, bata super eta bestea, egin dena izan da, diptiko bat egin behar dut, eta batian pixkat kaosa edo esplosio hori irudikatu izan nahi dut, ez? Neskaren hileak edo pixkat alokatua, ez? Eta bestian isiltasuna edo guztiz sinpletasuna eta soinekoa bakarrik tolestuta lurrean atera dut. Eta pixkat, beraiek aukeratutako izenburu horri eutsi diot. Artelekuk argazkigintza gaurko arte diziplinekin uztartu eta aztertzeko duen interesak jarraipena izango du oraingo urtean ere, Ramon Espartak antolatutako mintegi baten bitartez. Oraingoan, Karen Nor argazkilaria izango da gonbidatu.